Eta gaurkoan, Navarraldeko kolaboratzaileekin hitzordu berezia izanen dugu, izan ere pasaden urteko abenduan, Eneko Aritzaren inguruko komikia kaleratu egin zuten eta arrakasta handikoa gainera. Angel Rekalde, Navarraldeko zuzendariak xehetasun gehiago emanen dizkigu, arratsaldean eta ongi etorria. Arratsaldean. Bueno, konta iguzu, noiz hasi zineten Eneko Aritzaren inguruko komiki bat sortzaren ideiarekin? Bueno, berez ez da kasualidadea. Egia esan, 2 urteko prozeso izan da. Egilea, berez egilea, ni hemen laguntzailea naizela, aitortu behar dut, egilea Joseba Larratxe, bueno, laguna, lagun batzuen semea, eta egun baten nik ikusten du nola marrazten zuen ze ona dan, ze oso trebea, habilidade izugarria dauka, eta hasi nintzen liatzen. Eta bera, bueno, alde, Navarralde ondo ikusten duela, eta ez dakit zer, eta hasi ginen ideia batekin. Eta ideia batetik jun ginen jorratzen, eta ideia hau eta formato, egia esan jorratu dugu dana, tamaina, eredua, luzera, gidoia, eta pixkanaka, ideia xume batetik, azkenean, atera da, produktu oso mardula, oso esanguratsua, oso polita batez ere, gozatzeko. Eta historia bat, gure historia, askotan ezagutzen dugu, igual, atal bat, eta bestea, bueno, Horreagako batalla, oso ezaguna da, La Sanson de Roland, ez dakit zer, Eneko Aritza, Banu Kasitarrak, atal desberdinak, eta hemen konturatzen gea denak lotuta dela garai berean, eta hori ez. Eta egin duguna da, bildu, eta dena lotu argumento batekin, ez gidoi batekin, hori da. Beraz, ezaugarriak mimo handiz aukeratu dituzu, ez? Ikusten da oso liburuxka, neurri jakin batzuekin hautatutakoa izan dela, ez oso luzea, erresa irakurtzeko. Hori izan daiteke ezaugarri bat, errestasunaz. Saiatu gea, bere eskorapilo asko, gainera aspaldiko historia, 1200 historia dana eta hori, jendea zeo zer haitu da, baina egin duguna da horrekin dena hurbildu, dena erakarri, eta nolabait errestasunez azaldu. Askotan periodismoan esaten den moduan, kazetaritzan, nola kontatuko zenioke zure amonari ez dakit zer? Hau da, ez? Modu errez baten, baina oso ulergarria. Eta gainera nola gurea den, gure historia, interesanteago. Denontzako eskuragarria dena, ez? Hori da. Azken finean. Osongi. Aipatu duzu bion artean, ez? Joseba eta zure artean egin duzuela liburuxka hau, nolakoa izan da zuen harremana hau egin ahal izateko? Oso erresa. Ni naiz aditua, teorikoa, ez dakit zer, eta bera da, gauzak erresteko habilidadea daukana. Berarekin izketan, bera bihurtzen zuen dena, bere lan, harrigarria egiten zitzaidan, ze habilidadea momentu baten izketan, eta hori, hartzen zuen olako libreta, txikia daukana, irikitzen zuen, eta rarrarrarra, eta egiten zuen horrien komposizioa eta hori, eta gidoiak hola sobre la marcha egiten zitu. Eta, bueno, oso erresa izan da. Oso, ginortzu dira liburuxka honetako protagonista nagusia? Protagonistak, hemen daukazu ez dakit kamaran ikusten den edo, protagonista da Eneko Aritza, baina hori da aria, neurri baten baitan. Bera da nagusia, bera da protagonista, horren inguruan daude euskaldun batzuk, etxai batzuk, Karlomagno, Aznar kondea, Banu Kasitarren musa, oso personaje historiko famatua, eta berez Eneko Aritzaren anaiordea, bere ama, bion ama honeka, printzesa Baskoia, holako personaje, Roldan, famatua Roldanen harria esaten dena eta hori hemen agertzen da, personaje hor daude, ez? Gertaera ere benetazkoak izan dira, oso dokumentatuta daude, eta hori egin dugu, dena josi, eta josteko hor figura zentrala, Eneko Aritza baita ere historian zentrala izan dena, azken finean gure lehendabiziko erregea batzuk esaten dute garai hartan erregeak ez zirela, buruzagi, baina azken finean egia da, garai hartan
Euskaldunentzako independentzia lortu zuena, errege edo buruzagia izan da, berdin da, baina Eneko Aritza izan zen gure lehendabiziko erreferente. Historikoki Eneko Aritzak protagonismo oso handia izan du, ez? Guretzat. Bai, guretzat da erreferente historikoa eta nolabait memoristikoa ere, ez? Azken finean gu mendetan eta gaur egun garen neurrian izan da garai baten hori lortu zelako, independentzia hori, soberania Euskaldunak mapan egotea herri bezala. Eta mendetan ez dizut, askotan agertzen da, 1200 konkista, 1500 da, baina hori izan zen, hainbat mendetan, 8. mendetatik ja independente eta hor estadu edo lurralde propio bat izan genuelako. Ze urtean kokatzen dugu Eneko Aritza? Zehazki, independentzia azken horregan egon ziren 3 batalla, oso famatuak. Eta azkenarekin, Euskaldunak irabazi zutenean azkena, 824ean, ja nolabait aldarrikatu zuten bere independentzia. Hemen gaude eta ez daukagu inoren menpekotasunik. Ez Frankoak eta ez aliantza bat zuten. Garaipen hori lortu zuten baitaren nolabait Kordobaren babes eta horregatik banukasitarrak, musulmanak zirenak lagundu zietelako. Baina hori zen aliantza, ez zen menpekotasuna. Orduan, urte berean batalla izan zen, eta hori dela eta, esan zuten gu hemen gaude, eta libre. Ikusi dugu ere, Josebak marrazkiak egiterako orduan eta protagonistak sortzerako orduan, ez duela nola nahi sorrera hori egin. Hainbat anekdota daude hor barrualdean erakutsi dizkidazu oso lan fina egin duela, protagonistak irudikatzerako orduan. Protagonistak eta egoerak ere. Nik horitzen naiz, Durangora joan ginenean eta aurkeztun genuenean, jendeari, egia esan, inpresio egiten zion, oso espresibo delako eta hori ez. Hori ez da berezkoa, berezkoa da, Josebiski dauka kriston habilidadea, baina baita ere ikasia. Hemen agertzen dira referentzia, kulto esate igual gehiegi da, baina bai, erreferentzia batzuk hor daudela, adibidez. Euskaldunen batzar bat irudikatzeko hartzen du Ziga pintorearen kuadro bat. Eta, bere erara, moldatzen da, hemen ikusten da, eta hori gertutik igual hobe. Baina gero hartzen duzu Karlomagno, eta bere figura ere historikoa. Hartzen du Akizgarraneko bidriera batetik irudia, eta hori bidurtzen da komikiaren beste bineta bat. Gero, badago momento gordinak eta tragikoak eta hori, adibidez, Frankoak Iruña desegiten, bere arresiak txikitzen dituztenean, eta hiria erretzen dutenean, orduan, Pietat, famatua Miguel Angeloren irudi bat erabiltzen du la Pietat, hori irudikatzeko, ez? Badauzka, eta gero personaiek ere, bai? Daukazu, badidez, Aznar kontea. Aurkitu dugu beste Aznar bat. Horako irudi simpatikoak, la Pietat simpatiko esateak gehiagi da. Oso esanguratsuak, oso espresiboak, oso indartsuak. Osongi, gertaerei dagokionez, ze gertaera historiko laburbiltzen dira, hola esanguratsuak izan daitezke? Esanguratsuenak, nik esango nuke garai hartako, ze hor dena lotuta, azken finean ez da une bateko gertara baizik eta prozeso baten, izan zen Euskaldunen independentzia edo Iruñeko erresumaren sorrera, eta hori prozesu bat izan zen, ez? Eta orduan sartzen dira hainbat atal, hainbat gertaera bat da, horreako batalla agertzen da, ez? Karlomagno eta holako personaiak agertzen direlako. Bigarren batalla, ez dakit aipatzen den, bai, nolabaiteko aipamen bat egiten da, baita ere, nola beste errege Frankoa sartu zen Iruñan eta hori, hirugarrena, eta hori ja erabakigarria izan zena, eta hortik ja Aznar kontea eta Eblo kontea biak etorri zirenean Frankoen bitartez edo laguntzarekin eta hori, eta nola garaituak izan ziren, eta hortik nola ateratzen baita ere, independentziaren aldarrikapena. Bestelako gertaera, ja bigarren maila, Eneko Aritzaren anaiorde bat izan zen Mutarrif. Iruñan izan zena gobernadorea edo. Eta momento baten, azken batalla baino 12 urte lehenago, 13 urte lehenago,
hil zutela, bere etxaiak hil zutela, ez? Eta hemen agertzen da, ba, nola hil zuten, eta hori. Olako detaileak agertzen dira, baina, bueno, bere kontestuak, hemen daukat gainera, ba, Iruñeko gobernadorea, ez dakit zer, Mutarrif, eta, bueno, nola hil zuten, hemen agertzen da, bueno, gertaerak. Gidoia egiterako orduan asko kostatu zaizu hautaketa lan hori egitea, edo oso argi zenukan? Garbi, bai, iturriak oso ezagunak dira, La Chanson de Roland, Egin Ardoren kronika, errege musulmanen, Kordobako kronikak eta hori, erreferentzia historikoak oso ezagunak dira, igual zailena da hortik ateratzea esanguratsuena, eta beti simplifikatzea beti arrisku bat da. Nire ustez lan hori, hau da komiki bat, ez dakit ze ikerketa sakona datu guztiekin eta dena demostratu beharra. Hau da, azken finean, kontaketa bat, narrazio polit bat, oso esanguratsua guretzat, azken finean gure historia izan delako, eta, bueno, zailena izan da hori, nola laburtu eta nola bihurtu irudietan. Nola ez dauden, 1200 urte pasa dira, eta orduan, gara hartan, argazki makinarik ez dagoen. Hori, ez da bideokamerarik, ez da? Ez da, ere. Oso ongi, giro eta inguruari dagokionez leku desberdinetan, ez? Kokatzen dituzue irudiak. Hemen daude Iruñeko irudiak, ze berez hori badago, adibidez Akizgarraneko, Karlomagnoren hilkutxan agertzen da grabado bat, eta hor Pampelune agertzen da, eta ikusten dira arresiak, borrokalariak, kaskuekin, eta bueno, olako irudia badaukazu, hori ere erabili deula. Beste alde batetik, baita ere mendia, azken finean horreak eta guzti hori, batailen, estenatokia izan zen, hemen ikusten da, gure mendia, gure Pirineoa, eta hori ez. Giroa, Jaskerak zaila dira, zehazki ez dakigu, eta alde hartatik lan politika egin dugu dokumentazio aldetik, ez? Batez ere, Josebiski asko landu du, adibidez, soldado frankoen jaskera. Benetazkoa, nahiko egiazkoak, ez? Ondo landu ditu garrertako eta horretarako bidrierak eta olako iruditetik hartutako irudiak eta ereduak, ez? Modeloak, ez? Eta, bueno, zentzu hortan nahiko rigurosoa da, nik esango nuke nahiko zentratuta. Hemen beti dago, debate erudito bat, esanez, ikurrak hauek ziren, hemen agertzen da, askotan esaten duguna, 8 puntetako izar baskoia eta garai hartan erabiltzen da, agertzen da. Garai hartan erabiltzen zuten simbologia hori ofizialki? Segurazki ez dago garbi. Hemen lizentzia batzuk ere har daitezke. Nekaritzaren inguruko beste komikirik ezagutzen duzue argitaratu dena? Uste dut egon zela, egia esan ez dugu ikutu, ez dugu begiratu, baina uste dut egon dela. Hau bezain ongi landua, ni ziur nago ez. Benetan esate dizut, hau oso zuzena, oso argia, eta gaur egun da, ez dakit, komikigileen artean daude tendentzia batzuk, eta hemen dago, ez dakit, oso ondo. Igual horretarako hobeto egongo zen, Josebiski egotea, ze ni baino hobeto ezagutzen du mundu hori, ez? Marrazkilarien mundua eta tendentziak eta hori, eta batzutan egin ditugu aurkezpenak, material honekin, eta nik konturatzen naiz, hori beste mundu bat dela, eta euren artean hasten direnean hizketan, nik altzen naizela, oso trebeak eta hola ez, baina beste baterako igual. Pentsatzen dut, ikusita oso erresa dela eta nahiko laburra gainera, edozeinientzako zuzendua dela, ez? Bai, teorian beti esaten da olako produktuak direla gaztentzako, baina hemen dagoen historia gazte batentzako ulergarria, eragargarria da, baina edadeko jendentzako ere bai, gure historia da, eta transmititzeko formula erresa, ez? Nik esango nuke hemen ez bakarrik zuzenean irakurtzeko, nik esango nuke inkluso
gozatzeko, oparitzeko, baina baita ere ikastoletan edo hezkuntzan erabiltzeko. Hemen kontatzen dena, azken finean, badauka bere esan nahi historikoa, benetazkoa, oso material egokia iruditzen zait plano desberdinetan. Nun lortu dezakegu Edo komikia? gaur egun, Navarralden badakizue, guk egin dugu, gu saltzen dugu, baina baita ere ni pesatzen dut elkarren, olako liburu dendetan eta badaukatela. Nahiko zabaldu da, guk egia esan saldu dugu, desente, zabaldu, ez nahi bezan beste, beti bezala, baina ondo mugitzen ari da. Aipatu diguzu hori dagoeneko ale desente saldu dituzuela, Bai, 2000 ale zabaldu ditugu, eta espero dugu gehiago. Egin dugu erderaz eta euskeraz, bi hizkuntzetan, ze azken finean gure herrian, jende asko euskeraz, baina egia esan gehien saldu dena, 2000 ale horietatik gehienak euskarazkoa. 200 bat erderaz, baina gehienak euskaraz, eta hori ere pozgarria da. Horrek esan nahi du, gaurko gazteak, ze horren dela 60 urte asko zaterrago duten, eta gaurko gazteak berriz, interesa daukatela, eta jakimina gertutik jarraitzen dutela. Oso, ni Angel, bestalde Navarralden ez da, oraintxe bertan baduzu beste proiekturik eskuartean? Gu beti dauzkagu. Beti duzu, ez? Badaukagu aurten egiteko sinposio bat, paisaiaren inguruan, ondarea, paisaia eta globalizazioa. Ja 2 urtez egin ditugu olako kongresu txikiak eta hori, aurten da 3. Eta oso interesantea, globalizazioa zer den, nola eragiten gaitun edo digun, eta hortik abiatuta gurea den ondare hori, paisaia barne, nola aldatzen edo eragiten digun, ez? Eta zentzu hortan paisaia esaten dugunean, badago paisai fisikoa oso importante guretzat, baina inkluso baita ere paisai kulturala, ez? Hizkuntza aldetik, toponimia aldetik, dena sartuta, hori martxan dago. Eta bestelako gauzak baita ere, dauzkagu dokumentalak egiten ari gea, dokumental, bakizu, gazteluen historia jorratzen ari garela, Aixo Orrotzeko historia, gazteluaren historia jorratu genuela, eta justo atzo bildu ginen kuadrilla baten baita ere prestatzeko beste gaztelua, baina hori momentuz horretziko. Hortxe duzu. Oso, ni Angelo, mila esker Xaloa telebistan izateagatik, zorionak egindako lanagatik, eta gonbiatuta zabeten nahi duzunean berriz ere parte hartzen. Mila esker, Mila esker.